beldur izugarria sortarazten ditu horrela. Eta gainera, hauek dira gure agentariak. Eta eragin izugarria daukate jendearen gan. Ezta? Eta jendeak gero eta gehiago bada, ba hori, sinesten du zientzia beste aukera bat dela. Horrela, fede bat balitz, bai, fede bat balitz bezala, eta egin, horrela, zerbait egin badugu mendeetan da eraikin zientifiko bat egitea, ba hori, alden eran objektiboa izatea, eta beste batek, ba, zera, emaitza berberetara hel daitekela. Arrazoi guztia daukazu, baina nik toke positiboa emango dizut. Ez tijo asintua, ez? Ezaten baldin badizuet, inoiz baino kreazionista gutxeago dagoela egun munduan. Gure perspektibarekin, gure borroka beti izan da kreazionismoa, eta 1840 emeritzitik ona, Darwinek bere liburua kaleratu zunetik. Ura bai irautza. Claro, beste gauza bada, ja, ze punturaino eragina duten, ze punturaino gure, ze agintariak ote diren, estatu batuetan, edo beste tokietan. Bueno, egin behar duguna da gizarteratu, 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 insistitu, gizarteratzen, gizarteratzen gure metodoa dela egokia, frogatu dezaten gure metodoarekin gurea ez dala zuzena, eta hor ipintzen den pertsona bat, os agintari bezala, oso famatu eta zen, ba zuzenean horren, hor daukago aurpegi bat eta hor daukago argumentazio bat, zuzenean horren kontra joateko, eta erridikulan utzi ezkero halako agintari bat, publikoan, erridikulan uzten dituzu teoria guztiak. Errespetua handia daukat sinesten den jendearengan, eta baina ez da beharrezkoa. Eta orduan badago beste printzipio bat oso ezaguna zientzian, okan printzipioa, horrela beharrezkoa ez den zerbait, zergatik komplikatu bizitza, hori da nik neuk aukeratzen dudana, baina besteok egin nahi dutena, ez dauka eraginik baita ere zientziarengan, horrela sinestu ala ez sinestu. Nik uste dut igual ikerlari erdiek edo fedea izango dutela, erlijio batean edo bestean. Bai. Nik asko eskaz ezagutzen ditut. Zu harritu ikusten. Harrigarri iruditzen zait horren, nik ez nuen pentsatzen horren besteko izango zen, baina... Bueno, astrofizika munduan gutxienez, nire arloan, nik uste dut erdia edo... Arkeologian oso deskreidua. Bai, izango dut. Nik ezin izango nuke berak ezan duen, baina esatia. Txinezmenak eta ezagutzeak direla norabide... Personalak. Bai. Norabide desberdinak dira, ez dut esango kontrajarria guztiz, baina bai zeharo desberdinak.